Munduak Amazonia behar duen bezala, euskarak eta euskal hiztunok euskaraz normal eta modu trinkoan bizitzeko guneak behar ditugu. Zuek ordezkatzen duzue gure Amazonia. Egunon guztioi. Aste hau euskararen inguruko albistez betetako astea izan dela esango nuke. Astelehenean, 7. inkesta soziolinguistikoaren datuak emateko aukera izan genuen, ezagutzan, erabileran, atxikimentuan, euskararen normalkuntza egiten ari den bidea ikuskatzeko datuak izan genituen. Atzo, Getxon, Tokikomek deituta, euskaraz diharduten herri komunikabideen ordezkariak bildu ziren, orain arteko bidea oinarri bezala hartuta datozen urteetan izango diren erronkak aztertzeko eta horiei aurre egiteko. Eta gaur, zuek, euskararen gune trinkoiek ordezkatzen dituzuen udalerrietako zinegotzi eta alkateok ditu gaituzue Azpeitiara, ospakizun honetara. Aste honetan gehien entzun ditudan berbak izan dira saretu eta trinko. Zuek erakusten dituzue, 3. eta 4. gune soziolinguistikoetan zaudeten udalerriek eta herritarrek ordezkatzen duzue beste ezer baino hobeto gure hizkuntzaren trinkotasuna. Lehenengo eta 2. guneetan bizi garenok ugarte batzuk bezala bizi gara eta sareak eraiki behar izaten ditugu saretzeko eta hizkuntza erabiltzeko. Edozein kasutan, gune batzuetan bizi zein besteetan egon, argi adierazten digute dauzkagun datu guztiek, euskaldunok eta euskal hiztunok ahalegina egiten dugula, hizkuntza ezagututa, hizkuntza erabiltzeko eta hizkuntza transmititzeko. Baita, euskararen mundura etorri berririk diren euskaldun berriek ere, naiz eta hizkuntza gaitasun txikiagoa izan, konpromiso bat dute, hizkuntza transmititzeko eta hizkuntza erabiltzeko. Eta gero eta gehiago gara, komunitate hori osatzen dugun gizon emakumeak Euskal Herrian. Datozen urteetarako dauzkagun eginkizunen artean, dudarik gabe garrantzitsuenetako bat izango da, bide honi jarraitzea eta gaitasunean aurrera pausuak ematea. Danon zeregina izango da hori, herritarrena eta erakundeena. Eta uste dut hor garrantzi berezia duzuela udalerririk euskaldunenak. Zuenean, modu trinkoan, euskaraz bizitzeko aukera daukazuelako eta gaitasuna duzuelako bertatik besteei eragiteko eta besteen jarduera bizi berritzeko etengabe. Azkeneko hitzak UEMarentzat, mankomunitatearentzat eta bertan lan egiten duzuen arduradun eta teknikarientzat. Nik uste dut herri erakundeentzat azken urte hauetan ezinbesteko bide lagunak izan direla. Baina hau ez da esateagatik esaten, probak daude. Hainbat gauza egin ditugu elkarrekin. Zuekin batera aukera izan da zenbait jarduera probatzeko hezkuntzaren munduan ikusi dugu. Gure herrira bizitzera etorri berri direnen integrazioan, hizkuntza plangintzetan eta bide horretan jarraituko dugu. Datorren astean aurkeztuko dugu barra merkataritzarako marka berria eta horretan ere zuek lankide izan zaituztegu eta zuen bitartez proba pilotuak egiteko aukera izan dugu. Herritarron borondatea delako, herri ordezkarion borondatea ere bada elkarlan horretan aurrera egitea. Saretu, trinkotu, gaitasuna bermatu, erabileran aurrera egiteko. Zorionak UEMA, egunon guztioi. Bai,